Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula jaiko guztiz altsua, eta gero bekatuak merkatu nire gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Hoi jaiko, santutasun eta jakinduria argi abiz, bete zenuen Roberto Belagungo Gonzai santua, Elizaren fedea zaintzeko. Egizun, haren otoitzari esker, gorde bezala zure herriak osorik eta pozik egiazko fedea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jaiko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak diote hori, anaia maite, hau da, erakutsi eta adierazi behar duzuna. Norbaitek besterik erakusten badu, Jesu Kristo gure jaunaren hitz garbiei eta jaiko zaletasunaren araberako erakustenei ez dagokiena, horrelako gizona arraba da eta ez jakina. Eztabaida alperrak sortzeko eta hitz hutsak erabiltzeko gaitza duena. Hortatik datoz, bekaizkeriak, haserreak, gaizki esateak eta susmotxarrak. Burutik daudenei dagozkien eztabaidak, egiaren zentzurik izan gabe, jainkoaren sarbitzua dirubide egiten dutena. Irabazi handia da bai, erlijioa, bizitzeko behar den pixka ura norberak nahikutzat ematen badu. Ez dugu ezer ekarri mundu ontara, eta eraman ere ez dugu ezer eramango. Beraz, zer jan eta zer jantzi izan ezkero badegu nahiko. Aberats izan nahi dutenak 1000 tentalditan sartzen dira, eta diru gosez zoro eta kaltegarriak erabiltzen ditu. Horrek galtzen du eta ondatzen gizakia. Izan ere, diru gosea da gaitz guztien zuztarra, eta diruak eraginda asko sinismenetik aldendu dira, eta neke eta atsekabe handietan erori. Zuk ordea, jangoikoren gizon horrek, ies egizu guztiokitatik, bila ezazu zuzenbidea, erlijioa, sinismena, maitasuna, iraupena, eztitasuna. Ekin sinismenaren burrukari, heldu betiko bizitzari, hartarako deitua baizaude, eta haren aitormen bikaina egin duzu, testigu askoren aurrean. Jaunak esana. Erantzun salmoa, zorionekoak gogoz behartsu direnak. Zeren bildur naiteke egun beltzean, etxaien gaiztakeriak inguratzen dauenean. Beren ondasunetan dute itxarotidea, beren aberastasun handiz arrotzen dira. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik. Aldiatan, Jesus herri eta auzorik auzo zebilen jainkoaren erreinuaren berri ona segiten. Harekin ziren amabiak, baita emakume batzuk ere, espiritu gaiztoetatik eta gaixotasunetatik sendatuak. Maria Magdalena, 7 deabru ateratzen zaizkiona, Joana, Herodesen morroi, Kusaren emaztea, Susana eta bere ondasunekin laguntzen zioten beste asko.
jaunak esana. Gaurko evangelioan agertu zaigu Lukasek gogora ekarri digu errealitate bat. Ez zirela 12 apostoluak bakarra Jesusen jarraitzaileak askotan agertzen zaigu bezala. Bera ere, Lukas bera ere, ez zen 12etakoa. Mateo eta Joan bai, baino Lukas eta Markos ez ziren. Berak bazuen, San Pedrorekin halako lotura berezi bat jarraitzaile bezala, bera mediku izatu zen eta gauza asko ere zuzenean ikusi zituen Lukasek. Han egondu baitzen, Jesusen beste 72 jarraitzaile goitako bat baitzen. Eta gaurko evangelioan gogorazi digu, ez zirela bakarra nabian, esaten digu baita emakume batzuk ere. Eta aipatzen dizkigu 3 emakume. Bat oso ezaguna, Maria Magdalena, eta beste biak ez da ezagunak, baina edozein kasutan Jesusen oso gertuko jarraitzaileak zirenak. Esaten digu, modu hontan, harekin ziren 12 baita emakume batzuk ere. Eta bestea Juana, Herodesen morroi baten emaztea, eta Susana, beste Jesusen jarraitzaile bat. Ez dakigu gehiegi haien inguruan, baina badakigu bazeudela emakumeak talde horretan hasieratik Jesusekin egondu zirenak, berak egindakoa ikusi zutenak, eta gero kristautasunen hasieratan halako toki berezia izan zutenak. Jakina, tokirik importantena, Jesusen jarraitzailerik esan genezake bikainena eta denontzako eredu dena, besteak emakume bat, izan zen Ama Birjina, Maria, eta hoxe da pixkat San Lukasek gaurkoan gogora ekarri dira. Eta gaurko egunean Elizak San Roberto Belarmino ospatzen du. Pentsatu behar dugu, San Roberto Belarmino 16. mendeko halako kardenal bat izan duzela. 16-17 mendeetan bizitu zena. Batez ere, zenbait tokitan egondu zen, bera jesuita sartu zen, pentsatu behar dugu ere, jesuitak orduan fundatu berri xamarrak zirela, bera jesuita sartu zelarik, hasierako jesuita haiekin tratu ez duela, esate baterako San Francisco Borjarekin, esan neziotan, bere erako ondoriko haiek ezagutzeko aukera izan zuen Roberto Belarminok eta haiekin tratatzeko zoriona ere eduki zuen. Berak halako esan genezake kapazitate intelektual handia erakutsi zuen eta irakasle, baita ere oso pertsona idazle, eta batez ere saiatu zen Elizaren doktrina maitatzen, erakusten eta defendatzen. Garai hartan, garrantzi handia eduki zuen, indarra eduki zuen, Okzidenteko protestanteen zismak etzen bakarra izan, beste zaitasunak ere egondu ziren, eta denetan saiatu zen Roberto Belarmino Elizaren doktrina defendatzen. Eta bere estiloa etzen besteen kontrakoa. Etzen besteek esaten zutena gezurtatu edo haiek egiten zituzten akatsak edo bilatu, baizik eta batez ere beran modu positiboan erakutsi nahi izaten zuen fede katolikoa. Argumentuak bilatuz, liburu santuetan, lehenengo gurasoen eta tradizioaren esan dezake idatzietan, eta moduetan aurkezten zuen halako doai berezia zeukan eta jende asko baten zen berari entzutera. Eta garai hartan, Erroman egondu ziren momenturik zailenetan ere, esate baterako Deusilius kontrobersia, edo Ingalaterrako katolikoek izan zituzten arazoetan, edo holako
zenbait momentu berezietan ere oso toki berezia izan zuen Roberto Belarmino. Horregatik, Eliz irakasle izendatua izan zen. Inal guztiak egin zituelako Elizaren doktrina erakusten, bultzatzen, demostratzen, defendatzen. Azkeneko urteak, halako osasun eskasa zuen, eta batez ere dedikatu zen otoitz egitera, bere sufrimendu horiek eta denak jangoikoari eskaintzera modu hortan bizitu zen azkeneko urtetan, aukera izan duzuen baita ere Sarrius Gonzaga famatua ezagutzeko, garaietakoa baizen bere garaikidea, eta azkenik Erroman hil zen. Jangoikoari bere bihotzan emanez eta eskatzen dugu gaurko egun honetan Roberto Belarminori benetako fedea maitatzeko eta zabaltzeko berak izan duzuen su hortatik, borontate hortatik guri ere eman dezaikela pixka bat. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan teologia ikasten, irakasten duten guztien alde, Elizaren doktrina maitatu eta erakutsi dezaketekin eskatuzaketu jaurari. Eta gure ikanaren alde, gaurko ezasantua bereziki gogoan hartuko dugu Xabier Martinikorena bere bihotzaren lehenengo urte hurrenean. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezan eskadezaketu jaurari. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bihotzonez entzun jauna gure eskariak, eta onartu zure sarritzak dien eskaintzak. Bakoitzak zure izena goresteko eskaintzen duena, denen salbamenerako izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun, zuekin, gora bihotzak, eskerrak jardeuko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematen jauna aita guztiz santu, jangoikoan duzudur bekieko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede idone
saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoa da, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasten eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok utatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalon berdin kabiziturik, berez ere eskerrak emanez, bere ikasten eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok utatik, hau ere ogularen kabizatata, itun berri eta betiko garen okola. Zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena, egizule hau nire egitare. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogiga eta salmonaren kaniza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu behituzulako, eta balik eskatzen dizugu Kristoren gorpuzokola kantzerrik egunok, Espiritu Santuan bat egiten itzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzelerekin eta izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizeko itxaropenak badiran gure semendiak eta hildako guztiak, harritzazu zure ortegiaren argitan, bereziki Xavier Martin Morena. Errukizak izkiduaren guztiok betiko bizitza egitsi dezagun, Kangoikoren Ama Maria Koatxuarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan, zure agispiren izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun, Jesu Kristo zure semenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Kangoiko Augustibun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zekuetan zerana, santo izanari zure izena, etorregi zure erregua, egin zure nahiak zerua zizilan gabe ere, emaik zure kontako ogia, barkako gure zorra, guk ere zure zorrei bankatzen zureztero, eta ez gure gura baina atera gaitzazu. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaik duzu pakerak gure gumotan, zure errukiak eskertekatutik garbi biziren bizen eta estuatietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esmada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begiraz zure elizaren sinismenak eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jauna pakea beti zuekin. Eta eskurik gabe, emaiozu pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zukertzen dezugu atua. Arroki jauna, jangoikoaren bildotxa, zukertzen dezugu atua. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren nahiratituak.
Jabelaria doa zerutarraren indarra, gure gorputzaz eta harimaz. Gure bizitzan indar hori izan dadin nagusi, eta ez gure naia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaunak zuekin, bere ikaz zaitzatela jainko guzti aldunak aitak eta seminak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren makian.